David Rincón joan den ostegunean atxilotu zuten Hamburgon G20aren aurkako mobilizazioen testu inguruan. Alemaniar poliziak liskar eremutik kanpo lagunekin afaltzen ari zela atxilo eraman zuen. 16 ordura epailearen aurretik pasatu zen abokaturik gabe, eta honek atxiloaldia luzatzeko erabakia hartu zuen, indarrean dagoen salbuespen legediak ahalbidetuta. Daviden abokatuak oraindik ez daki zer leporatzen dioten. Egun, David eta Hamburgon atxiloturiko gainontzeko kideak ziurgabetasun eta babes juridiko gabeko egoera kafkiano baten aurrean aurkitzen dira. Alemaniar estatuaren gatibu izanik, babesgabetasuna da haien egoera juridikoaren adierazle nagusiena. Salbuespen egoera ezarri diotenez, 15 egun egon daiteke bahituta, baina epea luzatu ere egin liteke. Senitartekoek Daviden egoera bidegabea eta babesgabea salatu dute. Azkenengo 2 egunetan, David espetxe batetik bestera birritan lekuz aldatu izan da. Gaur egun ez dakigularik orain dagoen espetxean mantenduko duten edo berri batera eramango duten. Orotara ia 300 pertsona atxilotu zituzten G20ko goi gailurraren aurkako manifestazioen harira, eta horietatik 53 Alemaniako espetxeetan jarraitzen dute gatibu. G20aren aurkako herriok erabaki ekimenak Alemaniako poliziaren impunitatea eta gehiegikeriak salatu ditu. Bilbotik, lehenik eta behin, Alemaniak salbuespen legedia indarrean ezartzearen ondorioz, poliziaren impunitatea eta harturiko jokabide oldarkorre represiboa ozen salatu nahi dugu. Hamburgon burutu diren manifestazio desberdinen aurreko jokabidea desproportzionatua eta lekuz kanpokoa izan dira. Alemanian batu diren munduko boteretsuak babesteko berariazko neurri sorta injustua direla deritzogu.